Arratsaldeon, CNIk onartu du zeinbait independentista espiatu zituela. 20 lagun inguru zelatatu zituztela adierazi dute. Tartean, Pere Aragonez, gainerako kasuetan gobernuko kideenak barne, ez dute zehaztu nori izan den egilea. Sekretu ofizialen batzordea ia 4 orduz egon da bilduta. Pegasus eskandaloren inguruan galdetu diote Paz Esteban CNIko zuzendariari. Alderdi independentistek eta Unidas Podemosek berretsi dute beharrezkoa dela ikerketa batzorde bat eratzea. ¿Qué espera el señor Rufián de esta comisión? Nada. Nada de nada. Nada de nada. Nada de luz. Es que no se puede decir nada. O sea, entonces no espero nada. Ir a una comisión sin cámaras en la que además después no se puede decir nada de lo que ha pasado adentro. En principio no tenemos depositadas grandes esperanzas en esta comisión, que es secreta, todo lo que se diga allí sigue siendo secreto, con lo cual la virtualidad y la utilidad de este tipo de comisiones pues está por ver. Cuando es necesario y se cometen hechos delictivos, siempre este gobierno, y yo la primera por convicción y por profesión también, vamos a acudir a los tribunales de justicia. Nunca hay nada que ocultar. Ez konfidantzaik gobernuan, ez demokrazian, ez ebez. Osea, espiatuak izatea da, nankero zer. Eta zeinek espiatu ditu batzuek eta zeinek bestiai. Horrek nik uste dut bi hipotesien aurrean jartzen gaituela. Eta bi hipotesi horiek uste dut nahiko larriak direla. Alde batetik, estatua izan bada, zelatatua izan dena, nolabait agertzen da, CNIk ez daukala efektibitatea horrelako erasoi aurre egiteko. Eta bigarren hipotesia da, estatuak baino gobernuak bultzatu dituela espioitza kasu horiek. Gobernuaren estrategia hori bere burua biktimatzat jartzea, baina horretan bere burua urtzen du baita ere. Azkenean, sare bakoitzak badu bere pribatasuna kudeatzeko modua, baina karo, guk erabakiko dugu nola hori kudeatu edo zer den guretzako pribatasuna ukitzea. Ipar Irlandan asamblearako bozak dituzte gaur. Sanfeimek dena du aldeko estreinakoz lehen ministro kargua eskuratzeko. Unionistak deseroso daude eta Dupek ez du ziurtatu gobernuan sartuko den errepublikanoek irabaziz gero. Ipar Irlanda duela 100 urte sortu zuten protestanteentzako lurralde protestante eta britaniar bat izateko. Baina aldaketa bat gertatu da bidean eta unionistak jada ez dira gehiengo beretzat dituzten lurretan. Are mende batean lehenengoz Irlanda iparraldeak Irlaren batasuna nahi duen lehen ministro bat izan lezake. Michael O'Neill, errepublikanoa. Artean, etxe kaleratzea gertatu da. Arteako emakume baten eta bere seme-alaben etxe kaleratzea izan da. Indarkeria matxistaren eraginpean egondako familia dela gaineratu du kaleratzerik ez mugimenduak. Hainbat auzokide elkartu dira ama eta seme-alaba hauen kaleratzea ekidin nahian. ¡No me vuelvas a empujar!
Oinarrizko errentak etxe askotako egoera hobetuko duela aldarrikatzen dute hainbat gizarte mugimenduk. Gasteizko legebiltzarrean ordea, ez du aurrera egin proposamenak. Angel Erias oinarrizko errenta ekimenaren izenean izan da gurean, eta Laura Mintegi atzeuko irakasleak gainera, premiazko beharra defendatu du gurean gaur magazinean. Bozketa amaituta, 26 boto alde, 47 kontra, beraz ez da aintzat hartu herri ekimena. Aukera erabakigarria dugu Euskal Autonomia erkidegoaren lege garapenerako. Administrazio publikoek ordainduko leuketen diru sarrera proposatzen du. Baldintzarik gabe eta banaka. Gure erkidegoan bizi diren pertsona guztientzat. Legebiltzar honek eztabaida eta erabaki funtsezkoak hartzeko aukera du esku artean etorkizunerako. Administrazio publikoek herritar guztiek bizitza duina izateko behar dituzten baliabiekin kontatzeko duten eskubidea bermatzea. Oinarrizko errenta exigitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Gaurko eztabaida orain arte legegintzaldi honetan eman den eztabaida interesgarri eta garrantzitsuenetariko bat dela esatera ausartuko naiz. Herri ekimen legegile bat eta 22.000 pertsonek baino gehiagok babestu duten proposamen bat eztabaidatzea dagokigu. 1983tik Kongresuan aurkeztu diren ILP guztiak atzera bota dira. Denak. Frackingarena eta beste hainbat atzera bota dira. Maiatzaren 26an berri sindikatuek eta gizarte eragileek deituta manifestatzeko deia luzatu du eskubide sozialen kartak. Birkoko ben prozesu hau bururaino eramango dugula, uda baino lehen, larun bata honetan bertan bada eragile sozialekin egingo den batzar bat, nolabait Birkoka ben prozesuaren azken txanpa honi ekiteko, eta esan bezala ekainerako gure aurreikuspenak diraia Birkokaben prozesu horrekin amaitzea eta karta sozialaren ildoa eguneratua, egungo testuingurura eguneratua ekartzea eta baita ere bere antolaketa eredua ere berritzea eta eraginkortzea. Beraz, karta sozialan egin dugun irakurketa honek eramaten gaitu ondorio oso argi batea, eta da egoera honi buelta emateko mobilizatu behar dugula. Soldatak, pensioak eta prestazioak defendatzeko garaia dela, momentu honetan premia handia sortu dalako gure gizartea. Bilboko hilketen biktimak ez birbiktimatzeko eskatu dute hainbat plataformak. Auziaren arretagunea hiltzailearen estrategian jartzeko eskatu dute eta hildakoek ez birbiktimatzeko harremanetan jartzeko aplikazioak erabiltzeagatik, are gutxiago gertatutakoaren arduraduntzat jotzea. Jende oso eskatuta dago. Zelan da posible gaur egun dana digitalizatuta egonda, IP bat ez lortzea eta nondik nora joan dan informazioa eta nondik nora sartzea. Politikariak izango balira, pan, sortzi agertzen badira hildak, gizarte ortengo litzateke, hemen zeu gertatzen ari da. Baina, maritxuak dira. Orduan, igartzen da gure islada, gizartearen islada. Edurne Azkarate aktore eta dramaturgoa elkarrezkatatu dute kolpez-kolpez saioan. Antzerkigintzaz eta aktoreen egoera profesionalaz aritu dira besteak beste. Munduko hegaztirik handienak dira. Ezkutatzeko burua lurrazpian sartzen dutela pentsatzen da.
Euskal Ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen, eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait esperimentala egin, baina humoretxoa ere bai, oso mamarratxoa, nahi genuen egin batez ere plataforma bat bototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Nik beti esaten dut gustatzen zaidala ukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea, guk egiten nahi dugu egiteko. Euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarega herri bat oso antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Ostra, bildu zait gurekin. Nola den gure bizitza. Zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora barduan tiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez badute ondo antolatzen, intencionada da, porque tonto que sea, o sea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Arauok ez dira sartzen. Nik lagundu nien pizkatori antolatzen eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria, supera ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresor izan nahi dute gauza dituzte superargi. Gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz haue, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiagoak, izu. Zoragarria dira, da pasada bat, eta nola ez duen proiektu hori zuzenduko. 3 goiera eta marika bat, por supuesto, osea, encantada. Bukatzeko musika zuzenean saioan gaur Frikun taldea. Ezerezko diskoaren aurrerapenarekin utziko zaituztegu. Badakizue une oro aurkituko gaitu zuela zuzenean ala nahieran 11.eu atarian. Ondo izan. Jende gautsiak haien egalak dituzte galdu, haien amets guziak jokoz kanpo sentitzen dira, denboraren esklaboak, irakaspena saltzen da, asolaik ez edukidu